Ezagutzen duzute hiru txerrikumen antzerkia? Gaur antzestuko dizuegu. Ni Joana naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, nik Erika naiz eta antzerki honetan ama txerrikumea izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz eta antzerki honetan txerri handia izango naiz. Kaixo, ni Blanka naiz eta antzerki honetan txerrietan izango naiz. Kaixo, ni Sosa naiz eta antzerki honetan txerri txikia izango naiz. Kaixo, ni Javi naiz eta antzerki honetan otsoa izango naiz. Baziren behin hiru txerrikume bere amarekin bizi zirela eta behin amak esan zien. Txerrikumea garagu, egiten dugu, kurrin. Txerrikumea, zer ama? Jaundia zegate, zuen etxea egomar dezute. Bale, agur. Iraztozko txea egingo du. Ze nekatuta nagoen, bila zetxe polita. Bai! Ni egurrezko etxe bat egingo du. Ze nekatuta nago. Begira zetxe polita. Bai! Nik ladrillozko etxe bat egingo du. Ze nekatuta nagoen, begira zetxe polita. Hiru txerrikumeak beraien etxeak egin zituzten eta jolastera joan ziren. Txerrikumea garagu, egiten dugu, kurrin. Txerrikumea Tok, tok, tok! Nor da? Ni otsoa naiz, direki atea! Ez, bestela jango dilazu. Baputz eta putz egingo dut eta zure etxea botako dut. Tok, tok, tok! Nor da? Ni otsoa naiz, direki atea oraintxe bertan. Ez, bestela jango gaituzu. Baputz eta putz egingo dut eta zuen etxea botako dut. Tok, tok, tok! Nor da? Ni otsoa naiz, direki atea. Ez, bestela jango gaituzu. Baputz eta putz egingo dut eta ladrillozko etxea botako dut. Zenekatuta, badakit tximinitik botako nahi. Nire ipurdia! Nire ipurdia! Otsoak ipurdia erre zuen eta baso hartatik oso urruti joan zen betirako. Arabazan, sarradia, arabazan, eraldera dadila ekintzako plaza.